Aupa kaixo, ongi etorri Jokona podcastera. 8. atala izango da, neskak? Bai, ezta? Bai, ez. 8. atala da, Olatz Salvador, Lore Nekane Bilelabeitia, badazpada, astimari. Ainhoa Vitoria. Eta gaur... Ainhoa Vitoria Mondragon. Mondragon. Gaur ikasiot. Ainhoa Vitoria Mondragon, hori be bai, ja, aman abizena bezan enbiagu. Venga, ozen esatera. Bilelabeitia Uriarte. Olatz Salvador, Zaldua. Vale, eta Vitoria Mondragon. Eta honekin, astera goaz. Joko ona. Ainhoa Vitoria, Olatz Salvador eta Lore Nekane Bilelabeitia. Gaur gainera, gaur... Nik uste dela gairik potentena. Ekarri dugun gairik, hitz-larriz esan behar da, ez? Eta gainera beharrezkoa dan gai bada. Osasun mentalari buruz hitz egingo dugu. Azken aldian, bagabitzea poliki-poliki, ez da? Osasun mentalari buruz gehiago entzuten batez be edabideetan, ez? Eta horrek esan nahi dau, igual gizartean be poliki-poliki jungo dala hitz egiten, eta gure artean be hitz egiten. Ez dakit, zuek, Latz, zure kasuan, nik enekixen, baina zu psikologo... titulu badauketzula, ez dakit aritu zaren, noiz behit? Bai, aritu nahi. Aritu zara, beraz, psikologoa zara, psikologoa daukegu hemen, Lore. Igual hobeto, zu hemen jartzia, ni hemen eta ingeike terapia bat. Terapia bat. Orduan... Gaurkoan Olatz Salvadorren terapia. Hori da. Eta gero galderak. Gero psikologo guztiak nirekin aserre. Ez dezuela banalizatu. Ez, baina... Suposatzen dut zuretzako beharrezkoa dela, ez? Osasun mentala... Bai. Buruz hitz egitea be bai. Bai, gainera goratzen dute nik proposatu nula gai hau, ze gaina iruditzen zait orain pasadegun eta pasatzen ari garen guztiarekin agerian gelditu dela ze garrantzia dakan eta ondorioak ekarri ditula gure osasun mentalean orokorrean eta partikularki pertsona igual zaurgarriagoetan edo gazte sektorean ere bereziki. Printzipioz, nik uste dut orain osasun mentalaz gehiago hitz egiten dela okerrago gaudelako, orokorrean. Azkenengo urteak kalteak eragin dizkigulako eta pixkate xok hori ere gainditu behar dugulako gizarte bezala. Adosaz, Lore? Bai. Gainera holako momentu baten, pandemia momentu baten eta sozialki, ezin desunan sozializatu ez da. Eta etxean giltzapetuta zauz edo asko hitz egin da koronavirusetaz, osasun fisikoaz, baina alde batera igual utzi dire, osasun mentala alde batera utzi da eta oin badau jentea horretaz berbaten, ze holako momentu baten jenteak behar deuz kultura, musika, liburuak, behar dugu sozializatu, mentalki ondo egoteko burua, ondo ukitzeko ez da, eta igual alde batera utzi da hori, eta jente askok oso txarto pasa dugu. Eta lehen hautik txarto egon dabe, momentu honetan txarrera zoaz, eta agian ez dugu hori zaindu ez da. Giltzapetuta sentidu gara askotan, ez? Momentu askotan, eta igual hori aurretik gaizki euena, okerrera, egin dau, eta ondo dauen jendea ebe, sentidu dau, ez? Behar hori, igual pixkat banala da komentario, baina zenbat aldiz entzun duten komentario izan da, dantzaitxeko beharra daukot. Eta hori lehen ez daukegun, eta behar hori behintzat ez, eta orduan, zelan daukegun gogoa askatzeko daukegun guzti hori, ez? Dantza einaz. Bai, egia esan bai. Eta esaten zuten, irakurri nuen, hau dena amaitzean egongo dela kontrako latu bat, igual iristen nahi da, jartzen zuen desfase, orgia, orain nola kontaktua ere mugatu zaigun asko eta horrek ere badauzka ondorio pila, adibidez aurrek sinistea kontaktua txarra edo arriskutsua dela, azkenean kaltegarria izan daiteke peluzera, ez? Eta hori guztia hor gelditu zaigu, landu barko dugu, etorkizunean. Eta bakarrik, pandemia bakarrik pasaduen jendea, ez? Konfinamendua, besarkadari gabe, kontaktu fisikorik gabe, hori itzela da, ez? Gogorra izan lehi, eta segun norentzako, ni adibidez oso kariño zenaz, edo nik behar dut kontaktu fisikoa, bai. Eta, ez naz bakarrik egon, baina bakarriko teaztak izen bat egun etzean kontaktu barik, dana pantalla batean,
eskerrak dekogula Zoom, WhatsApp, bideollamada, ez dakiz zer. Baina landa guzti be horrek ez teu luzarorako balio. Baina zaizu iruditzen aldi berean gauza asko gelditzeko etorri diala, adibidez, Zoom bitartezko bilerak edo... Ba ez mesedez. Edo diru fisikoa ez erabiltzeana, edo ikuste sortu ditugula ohitura batzuk, igual atzera bueltarik ez dutenak izan. Bai, eta prekarietatea be bai. Prekarietateak sortzen dagoen, ondorio ez, antsiedadia, depresioa eta hori guztia. Eta nola, lanbide askotan murriztu dan pertsona bakar batek ein aldauia dana. Baina igual, jende gehi aukitzen zagoen hauntxe bakar batek egiten dau. Eta aurreztiarren eta kontagiatzeko arriskurik ez agoteko, ez? Baina hor prekarietatea be badau. Orduan, bai, gaia nahiko potentea da. Zuek prekaritatea nabaritu duzue pandemia baino lehen, eta oin gehiago suposatzen dut, ezta? Bai, baina gainea gure, esango dut ofizioa, askorentzako ofizioare ez dana, lehendik zegoen nahiko, ez dakit nola esan, lausotuta, ez dago oso legislatuta. Definituta. Bai, da pixkat, ez dakit zuk ze sentsazioa dakazu, baina niri iruditzen zait tierra de nadie moduko badala, eta saiatzen zeanean gauzak ondo egiten legalki eta juridikoki eta dena zailtasunak bakarrik topatu ditut nik behintzat. Eta egia esan horrek zailtzen du baita gure izaera izatea edo gure baldintzak izatea pixkat estandarrak edo minimo batzuk egotea. Nik uste musikan ez dagoela horrelako ez dago adibidez konbeniorik esaten den. Minimo hauek kobratu behar dira orduro. Ez dago, ez ebez. Eta horrek eragiten dau, ondo eza, ez? Antsietatea eta segurtasun falta horrek, ez? Beldurra be bai. Zedana da inkognita bat. Baina autonoma izen behar zara gauzak legalki egiteko, soldata bat kobratzeko edo kontzertu baten kobratzeko, autonoma egin behar zara. Orduan, hilero ordaindu behar dozuz. 300 euro bakoitzak. Baina, hilero ez dakizu zerbait irabaziko dozun. Orduen... Hilero hori eta lokala eta gastu fijoak eta asesoria baldin badakazu eta... Eta hilero ateatzea hor, -500etik, gaber nola remontatzen duzun hori. Eta orduen, klaro, burako ja presio bata, horreteko zu presio bat gehiago, eta hori, ez dakizu urtean zehar zer pasako dan. Eta hau pasetan da, Espainian autonoma izatea kakasar bata, beste herrialde batzutakaz konparata, Europako besteakaz konparata, baina bat ez bakarrik autonoma izatea eta kultur sailean edo arte sailean basabiz, eta batez be musika barruan. Osea, danatan zineman eta irudigintzen eta danan, baina musikan ja txarra egon dino, ezuk dinosuna ez dau, bapez kontrolatuta. Adibidez Frantzian, mentxe dakagula ordu erdira, badaukate itinerantzia kontratu bat, behaik kontemplatzen da, hori sorkuntzan dauden adibidez ere lanean nahi diala eta kotizatzen dute, orduan aktuazio horrela da, aktuazio minimo batetik gora ematen baituzu, baina dena kotizatzen duzu. Osea, 50 kontzertu ematen bazuz, urte osoa dekozu kotizata. Hemen, Espainian, Espainia osoan, estatu mailan, bardin da egun kontzertu emoten bazuz urte baten, edo 200, kotizako dozuz egun horrek, osea, kontzertu eguna. Eta beste egun danak ez, osea, bardin da sortzen zauzen. Hori kasu honenean, zematale haude, kotizatu gabe jotzen, eta beltzean, eta hola. Eta gero beste egundanak sortzen zauzenean, ensaiatzen, elkarrizketak egiten, bidaiatzen, hori dana ez da lana, ez da lan moduan hartzen. Zuen hobia da. Bai. Bakarrik kontzertu momentua eta kontzertua dago legalizatuta, bestela... Paradogikoa da, ze musikak salbatzen gaitu, eta nola gero ez dan baloratzen. Baitu, pandemia momentuan ezein dugu jenteak etxean. Zer konsumitu du jenteak? Kultura. Kultura. Musika, seriak, pelikulak, liburuak.
Horbe, sare sozialetan eta egon zan, ez? Joera bat, zuzenekoak eta eskaintzeko, eta hor burruka latza, ez? Bai. Norberakin, ez dateko zer... Bai. Eta indogu, zuko indozu, ezta? Bai, egin ditun batzuk, baina eskaerak izan ditunak baino gehiago, eskaera batzuk jaso nituen, netzako pixkat bingarriak izan zirenak, jendea ez dakit oso kontziente izan gu nola gaunden, baina hasi zan eskatzen kontzertuak emateko gure etxetik, gu geneukan egoera desegonkorrarekin, jende batek bermatuta daukan bezala bere soldata, guk ez, eta ez bakarrik bermatuta horrez ezer gabe gelditu ginen, eta jendea gaina eskatzen, aspertuta zegoela, zuk entretenitzeko pixkat, arteatzeko gitarra, eta jo. Eta gu, egunero adi, ia gobernuak atara badau diru laguntzaren bat, ganera guk ez dugu derecho a paro. Orduen, langabezian, baina parorik gabe, orduen, 0 irabazten hilean. Orduen hori laguntzak, urten zeuri esan nahi laguntza batzuk, eta holan, eta aldi berean jente askatzen, baina sortu, kontenido, queremos kontenido, ez da? Bai, entretenitu mesedez, ez? Orden, ostras, batzutan pentsa behar da, eta pertsona gara, eta behar dugu apuruete lotu, eta gure burua zaindu. Bai, zebitu, azkenian ez, osasun mentalaz aritu berginen, egia da, osasun mentala zaintzeko gure prekaritatea hobetu beharkola eta bata bestiakin lotuta doia. Orduan, beharrezkoa da, ondaz, hitz egitea eta frustrazio honek nola ataratzen dituzu zuek? Bueno, kasu batzuetarako balio dezaken esaldi bat irakurri nun, zuk ez duzu psikologo bat behar, sindikatu bat behar duzu. Ez, askotan gure osasun mentala dagolako oso lotuta, igual gure egoera vital hortara, eta askotan lanera ere, ekartzen ditu burua uste guztiekin. Bakoitzak bereak, ez gara, hasiko musikan negarrez, badakigu sektore asko daudela oso prekarizatuta, eta osasun mintza bera, ematen ari den guztiarekin, ere batzuk oso mugan egon dira, beraien osasun mentala ere jokuan egon da, ezkenean pasa dute, eta beraz, baldintza duena guztientzat mesedez, ja, larria da, batean behar dugu. Ja, mesedez. Hola, xebotata. Bai, egia da, kasu askotan ez, hortaz ez, sindikatuan eta importantia dela, baina psikologoa ere. Gero eta gehiago entzuten gabiz eta eskerrak, ez, ze hona den psikologoan ajutia. Eta oinarte, izkutuan, eramaten ginen zerbait izan, sekretuan psikologoan ajuten den pertsona. Bai, solo bat zara. Eta ondo eta hori guztia. Ondino, baina gero eta hobeto ikusten da. Baina ondino badago jentea. Egia da nik noizbait bai gertatu jatela ni juniz denaz, oinez, baina juniz denaz psikologoan eta kontau dutenian bai batzuk holako aurpegi arraroak jarri duztiela. Baina, zuk zenbat eta naturalago kontau, nik uste dut jendeak naturalago hartzen dauela. Zuek juniz den zarie psikologoana? Ni bai, ni orain terapian nago. Eta hartzen dut gehien bat, hasi nun momentuan bai egoera oso zaila pasatzen hori nintzala, baina oraintxe bertan hartzen dut hazkuntza bat bezala, ikasten dut pila bat, baliabide pila bat eskuratzen ditut, ikasten dut zegatik ite ditudan gauza batzuk eta besteak, eta netzako da hori autoezagutza maila bat pila bat baloratzen dutena, eta uste dut nire ingurukoek ere eskertuko dutela, ze pixkanaka sentitzen dut nire gauza ez zain honak, motxilak entzen. Bai, uste, baiet, espero baiet. Seguro baiet. Nore, zurek ez duen, bai. Ez nazioan inoz, bez. Ba, ez que ni beti, nik ikuste dut, nik nau psikologoen alde, eta dekotez lagun asko. Ni ez nazioan inoz, bez, eta ez dekot gogori joateko, baina ez horren aurka nagoelako. Eta lagun asko dekotez. Ez katolako zuertau edo? Ez, igual, enaz bape olakoa, ez dute sentidu behar dutela nire sentimendu eta zitzegin eta identifikatu eta zergaitik iten dudan edo zergaitik nazen olakoa. Sentitzen dute ez dekotela horren gogoa. Pozik bizinaz? Hobeto. Igual hori momentu honetan, igual beste momentu baten, igual gure dut apurbete hori landu eta orduen joango na psikologora. Ez dekot bildurrik psikologora joateko gure esan, ez dekotela gogorik ez dutela... Bai, igual beste herramienta batzuk euskotzelako. Bai,
ondo sentiarazten. Baina bai ikusi dut, gero eta jente gehiago ezagutzen dut terapian dagoena, igual hilabetan baten, como pues, zelan dentistan erasoan zen urtean baten, Hori da. Bada espada, Burua errebisatu. Bai, ohituta gauz txekeoak egiten medikoen, dentistan, okulisten eta ez da izer, baina psikologoana ez dugu, txekeo, buruaren txekoa ez dugu egiten inoz bez. Eta uste dut, ondo gongo zela, bueno, eta nik dinot, ez nazioan inoz bez psikologora, baina uste dut beharrezkoa izango zela, zelan txikitan osakidetzan, doainiteko guz urtero edo revisio batzuk, ez da? Dentistanean, pediatranean eta holan. Ondo gongo zan, txikitatik, psikologaren gana, eta ohitura hori eukitea, esara egon behar txarto psikologora joateko. Ganera, joaten bazara psikologora, igual esara prebentzio modu bat. Claro, prebentzio moduan. Dentistan moduen, espasoa zeinoz bez, de repente igual, agin edeko zunan ustel duten, karo, ja kenduin bertzue. Baina urtero basoaz ez jatzu ustelduko. Burue bardin, jagonin behar da. Baiz, nire sentzazioa bada, psikologoana juten garela, oso gaizki bat. Bai. Niri gertau jaten. Preventiboki ez da pasatzen. Ezin hauelako gehiago. Eta eroten beste modurik, eta junintzen horregatik. Baina, klaro, eske garestie da. Joatea. Hori da. Eta orden bakarrik zuaz, ja beharrezkoa danean. Eta horregatik dinot, igual sartu beharko zala. Osasungintza publikoan, bigarren aldarrikapena, baliabide gehiago, eta osasun mentala guztiontzat eskubidea izan behar dela. Hori da. Sindikatu bat, hemen nosatu dugu, azkanean. Joko ona sindikatu. Bai, eta badau, nik uste dut, iruron lanbideagatik edo, eta neska garelako, nik uste, badau sindrome bat, askotan aipatzen dena, eta hortaz behitze egin nahi dut zuekin, iruzurgilaren sindromea edo sindrome del impostor. Ez dakit lanbide askotan gertatzen, gurien bai, musikan eta kasetaritzan, edo, faranduleoan, ez dakit nola ditu nire lanai. Zuek sentidu duzu ez, sindrome hau iruzurgilana? Nik uste eta astero. Astero, egunero ja. Lehenengoa ez dakit zein ataletan, baina... Bai, atalen baten, aurreko atalen baten... Bai, komentatu zinun. Komentan eguen. Deitu estanean zabintzeleka egiteko, pentsan emela, a ber, zertaz, nor naz ni hemen egoteko berbetan, jenteak ez dugu izango hau entzun, ez da? Sindrome del impostora total, eta zeu zer barrie egiteko proposamena dekotenean edo, zeu zer azteko nagoenean, beti dekot sindrome hori. Eta lehen, gaur egun ja ez, lehen askotan ezetz esaten eguen, askotan ezetz, ez dut gure hauin, ze... Ni nor naz, nik ez dakit ezebez, ez da? Beldurra gaitik, baina hasi naz, hori alde batera uzten, eta urduritasun hori, pasako da, eta egingo dut, eta jazta. Eta adibidez, oindala urte batzuk, 2018 izan zen, 2018 da, ez dakit, Mourn taldea, musika taldea, gure basu entzun, hemen inbingo jarriko dugu deskribapenean, beti oso talde guapoa da, potentea, katalanak dire eurek lau neska. Gazte-gazteak dira gainera. Bai, oso gazteak. Hain igual ezein gazte, bai, gazte hasi ziren mentu. Gazte hasi ziren, eta segituen de... Lau neska esan dut, hiru dire, eta mutile bat. Eta eurekaz jo gendun, kontzerturen baten edo, kontzitu gendun, eta gero joan bar zeurien jiran Japonera, eta basujoloak ezin zegoen joan, eta deitu guztien joateko eurekaz, euren kantak ikesi, eta eurekaz joateko jiran eurekaz kontzertu emoteko, euren kontzertu emoteko. Eta, klaro, nire lehenengo pentsamentua izan zen, ni ez naz basujoleona, nik ez dakit bajo egioten, bakizu. Bapaten ez dakitu, ezer? Eta ezin izengot, ez dut jakingo egiten, txartuengo dut, eta nire neba Josu Simun, Josu Simun. Hasi zan nire animetan, eta esaten, Lore, saiatu, superondo izango zu, esperientzi superpolita izango da zuretzako, eta lagundu ingo dutzu konfiantza hartzen bebai, eta esan ostan behitu.
Beitu, Lore, zu, esan baiet, bialeko txuese abestiek, hasi ikasten, hilabete bat eukin eguen ikasteko, euren abesti danak eta joteko joaten. Eta zonestan, eta gure basu, dudari badeko zu edo ikusten bazu ezin dut aukandea tal, lagunduko nik eta izer, eta zan hemen benga, bale, baiet esan got. Eta orduen, kendune bona apurtu behar sindrome dela impostora hori, eta saiatu nintzen, joan nintzen eurekaz, izan momentu super guapoa. Nire bizitzarako esperientzia ona eta Eta gainera ez duzu zer. Indarra hartzeko, bai. Nola egon hainbeste denbora, sufritzen esanekin, eta bitu ze gustora, eta kapasa izan. Bai, kapasa izan eta superguai izan. Eta gaur egun, egingo neuke osta bere. Nik azken boladan daukadan, baina jazta, auto erantzuten diot nire buruari, esate diot, zu, iruzurgia etzera, zu, ez dezu inorren gainatu, deitu badiate, zerbaitengatik izan da, eta jazta. Eta azkenean, nik, eserretu nintzen eurokin, síndrome de la impostora, pero si yo, ez dakit ez da gezurrik esaten, que yo no miento a nadie, que yo voy con lo que hay, ez dakit, ez dut inorren gainatu, eta jazta, ez dakit. Norbaitek deitu zerbait iteko, beha jakingo du, bere ardura, ezkateatzen bada. Eta nik nire honena emango dut, baina eske hori da nire egia, ez da gezur bat, ez dakit, ez da iruzur bat. Ez geha iruzur bat. Ez, eta ez dakit, nire kasuan bai gertatu gat, hau eiteko garaian, podcastan zuri gertatu gatzuna, nik nola bideratuko eta hau. Zuekin, gainera behitu, hortaz hitzein ginen konparatzen, baina hauek oso onak die eta nik ez dut balio, ez? Eta nola egurtzen dugun gure burua eta txikitzen dugun gure burua. Eta batzutan laguntza behar dugu, bazuke Josu okizien. Bai, beran apoioa, ez da? Hori behar duzu eta zepena dan behar duzu norbait behar izatia. Bai, niretzako Josu be, behitu, lehen esan dugu beste atalen baten, referenteak emakumeak ez dut ez eukiolan, baina niretzako nire neba referente izan da beti, gara nire neba nauzuia da, orduen beratzetik joanaz beti, eta musikari moduan nire referenterik nagusiena da Josu Simun. Orduan... Hora aipatu zenun, aipatu neuen? Hainbat podcast. Niretzako gero laguntza ez badut eta eskatzen be, jakitea, bera hor dauela, eta urduri pareta manaz, galetu esaten altzetela, Josu lagundu mesedez, asinaz apur bete, astoratzen esaten da? Bai. Astoratzen asinaz? Nik hori ez dut esan inoz, bera. Solta bindot. Eta jakitea Josu dauela hor, lagundu iten dazpillo bat, así que mositxu beti Josu. Bai, Josu, bai, Orkestra man. Bai, batzutan beharrezkoa dugu ingurua bezaintzia, ez? Autozaintza importantea da, baina norekin zauzen eta zindukutzun onduan hori be importantia izango da, ez? Bai. Neri lagundu dit pila bat gure managerrak, Ñako, muixu bat hemendikan, nik dakat joera txikira juteko eta berak beti handira. Orduan, klaro, beti hor da balantza bat. Haulat, zuregatik balitzu gehatuko zinean, indikan tabernetan jotzen, pixkat, fase hortan, eta jazta, baina beha dabil Bitore Eugenez, akzez, berak beti handian pentsatu du, eta gero gozak ondo atera dira, baina eskerrak berak hori pentsatu duela, ze nik ez dut ikusien ere burua gero ikusi ditudan. Bai, hori da. Eta hori, pena ez datorrela igual gure barrutik, baina pertsona baldin badago hortik-itiki gero egiten dugu, eta hori ondo dago ere. Zein garrantzitu den, holako pertsonetaz inguratzea, Bai. Eta alderantziz, zein gatza den, holako pertsona toxikoetaz apartatzea be bai, ezta? Oso gatza da. Bitu zuk gainera baukutzu kantu bat, gelditu hor, abestia, ez? Bai. Hone egiten badizu gelditu hor. Eta mine ematen badizu ez egon hor. Anela bakaren hitzak dira, askotan esan didate, hori, jo, esaldi hori mantra bat bezala dakat, ezak eta beti izatet. Bueno, zan eria baina bozten naiz, importantea. Bai, eta beharrezkoa da hori be, hanen letrak kantatzea, ez? Eta gure eitia, ez? Esaldi horiek. Batzutan hori ezaten duguna, beti behar dugu norbait alboan, eta kantuetan
ez dakit zuei gertatzen jatzuen, ja, behar hori, ez, kontatzeko, osasun mentalari buruz hitz egiteko, azken aldian badau, ez, joera hori, bueno, lehen be komentatu dugu, musikan off the record aritu gara, sad boy eta sad girls eta, ez, korronte bat badau, neska, mutil, gazteak, tristurai buruz hitz egiten dabienak, eta ondo ezai buruz, eta depresioei buruz, Girl in Red, adibidez, Girl in Redek depresioari buruzko diskoa atera dau, eta bera igertatuta kontatu dau. Eta nola horrek behitzen dutzun, jendiana iristea, ez? Zuk esaten mantra bezala hartzen dau jendiak. Eske, iritsi zait esaldi hau, esaten dut parreiteko ontaz, porque entzun, esan didate, esan dutela, Olatz Salvador da nire erlegioa eta gelditu hor nire mantra, esan, joder, pues, hori ja esan un, ez dutera bango motxila bezala, txiste ingo eta listo. Ni eskerroi pentsatzea bati, baina ez erligio jainkozalea ez naiz, eta ja enitaz ari bagea gutxio. Bueno, baina, erreferenteak bebasari, eta azkenean, hori politia eta holan hartzia baita. Ardura gutxikin, badazpada be, baina, bueno, hori ondo dau. Zuek, hitz egiten duzue baita, ez? Zuen ondo ezai buruz, eta zuen azarreai buruz, morruai. Letraren gehiengoak Krisek egiten deuz. Eta Krisek behitu bera bai joaten da psikologora, beti danik joan da, batzutan gehiago, beste batzutan gehitxeago, eta lantzen deu hori guzti eta guztian jako berbaitea gauza askotaz, eta badauza bestiek barne bildurretaz edo momentu ilun batetatik irtetzeaz edo horretaz gauzataz bai egiten dugu berbaletratan. Beti metaforakaz. Osa, uste dute, bueno, letraren bat igual, bai, oso letra gitxi dekogu solan literalak direnak. Baina, bueno, hor mesua. Bai, oso kortitauz. Basta nada, klaro, inglesez direte, igual, hemen baulertzeko igual ez da inerreza, baina. Hori gure problema da. Gure problema da hori, bai. Ez badago ulertzen. Hori da. Sad boy eta sad girletaz da ari garela badau, Alesia Kara, oso neska gaztea da, eta honek hitz egiten dago horako gauzetaz, eta badauka besti bat Hier izenekoa, eta hor kontatzen dago festa batera, nola heltzen da festa batera, eta oso bakarrik sentitzen dela, ez? Eta handik urte nahi dagoela, eta ezin da egiten, eta gaizki sentitzen da. Eta ez dakit zuei gertatu jatzuen hori baita, nun baitera jun, eta esan, zei jot hemen, nola jun, edo kontzertu baten bertan, ez zauzelako ondo, eta hor egon biozue, edo gertatu jatzue? Neri bai, eta askotan igual aurpegia eman behar dezun momentu askotan ez daukazu gogorik, edo egun txar badakazu, edo batean igual arazo pertsonal baten erdian zaude. Eta hor jun bartzea herri barretxu, dena ondo, kontzertu bat bai gauza bera, eta askotan hori dakanekagarria gure lanbide honek, askotan egin behar dezula dena ondo jungo balitz bezala, eta zure aurpegi honena eman, eta igual barrutik ezakit, kriston infermoa izea pasatzen, batzutan. Eta osasun mentalan arira ez, bada azkenean zu ez pasauz ondo, askatasun hori edo eukitzia esateko ez nau ondo, ez? Eta zaila da, oso zaila da, gizarte honek ez tozku izten. Nahi bakizu, horrelako gauze pasainat esan momentuen bakizu pentsetan duten. Bueno, txarra hau izango zen, oin monologo batin behar badut. Orduen, enau hain txarto, ez da? Ze imagina monologista izetea, eta dekozu egun, supertxar bat. Igual, deprimentuta zauz edo triste, eta urten behar dazu publikoan aurrera. Bai, eta parre erain gainera. Txorradak esaten, eta parre erain, erain, jente, ostia. Osea, eta zu basau solan, ez tegon da urteko. Hortuen pentzen dut, bueno, nik urtengo dut bajo joten, ez da hain gatza, ez da momentu honetan. Ganera gero azten zeranean, klaro, azten zera joten, kontzertuen gure esan, eta musika gazia igual, niretzako musika da bai, geuzek astuten dutez, arazoak azten dutez, orduan, egonan txarto eta igual ez tegot gogorik, eszenatoki iraietako momentu horretan, baina ja azten garanean jotzen, ja ondo nau. Orduan, momentuen ondo pastan dut. Igual, ez gure joan, baina momentuen ondo nau.
arazoa da, igual, prentzaurreko bat, edo elkarrizketa bat. Eta aurpegiona jarri behar. Baina, bueno, monologistak askoz betxarra dekin. Animo monologistek, animo zuekin gaz. Eta, bueno, ja buketzen juteko, gauza asko da kontatzeko, eta osasun mentala, azkenian, bueno, bada gauza bat, guztoko jakun, gehiago hitz egitea, eta nik uste dut podcast hauetan, atal hauetan, beti hitz egiten dugula zela baitxera osasun mentala. Baina gurot hitz egin, Olatz, nik uste dut zuk badakitzula zertaz ari nazen, Twitterra aipatzen badot. Zuk, Lore, zorionez zuk ez da ezagutzen Twitter. Eta ez dakutzu intentzinik. Baterin neuen, azte bete uki neuen. Ez dakit kontraseñan. Bueno, beto, baina Twitter... Ze pasatzen da Twitterren, Olatz? Gorroto handiegia da, hola. Jende ezagun asko utzi du Twitter jasotzen zituen gorroto mezuengatik eta horrek ere osasun mentala jartzen dute jokuan. Duela gutxi bezalako lau berak utzi zuen baita. Egunero edo zer gauza jarri eta jendea iraintzen eta ez dago hori mozteko beraien protokolo baliagarririk. Ze jarraitzen du jende asko egunero inkluso mehatxua jasotzen, kriston astakeriak jartzen dira. Zu jaso duzu olakorik? Bueno, nik egia da, ez dazkadala asko, ez dazkadala gorrotatzaile hauetako asko. Eta, bueno, ez dut imaginatu nahi, eskala hundietan, gorroto maila hundiak jasotzen dituen jende honen prozesuak, askotan nahi edo ez eragiten digute, irakurtze ditugun mezu hauek, baina... Ez jatzu zuri gertatzen, ez duzu zuk jasotzen, baina ikusten duzu nola jasotzen dauen beste norbaitek, eta astakeriak izaten. Nahi batzutan sartzen zai barruko justiziera, eta erantzuteko kristoen impulsoa guzti erantzuteko, guztiei, baina balako erantzun bat emango nire. Egin kontu anonimo bat, mundu guzti erantzuteko. Hori ere da beste faio bat eta da gorroto iturri bat ere anonimotasunetik idazte horrek baimentzen dizula dana. Baina justiziera con capa y zelanda, maskaragaz. Robin Hood bere garaian. Beroina bat Twitterren. Hori da. Behar dugu. Jarraitu bila, ez izango. Lore, zure, ez? Nik ez dut Twitter, ez dut Twitter. Ikusten zaitut, kapa bateaz. Baina, Tolosak uinautu egiten bakarrik. Eta, noiz egit pentsa duzu, niri gertatzen jatelako, imaginatu duzu, bai, sare sozialetatik urten egon nolan denboraldi bat, hilabete bat sartu barik, eta gero, bueno, atardeka sartzen zara, baina osasun mentalari mesede egiteko, egin duzue? Bai. Bueno, behin egin nuen konfinamenduaren amaiera aldera justo, izan zen derrigortua ze jakeatu zizkidaten kontuak. Eta batean, hasi ginen ikusten mezuak, bueno, nik ez dinituen ikusi, baina bialtzen zizkidaten. Idatzita arabez, nire kontutik eta Libiatikan kontrolatzen ari zidan, eta hasieran sartu zitzaidan egon ezin moduko bat, esaten jode, horre dozer gauza jarriko dute, ez daukat kontrolik horren, zer. Eta gero ja, esan, bueno, pues ya, sare soziale gabe. Hala, indeixiela gure da biena. Venga, aurrera. Eta hor pasazitzaidan, sartu zitzaidan, urduritasun estres moduko bat, voltatu nintzanean eukitzera sare sozialak. Horre... Claro, se desintoxika inzinean. Hori da, gero ja pixka pereza eta egin ditu denean olako desintoxikazioak, astebete gabe eta hola, gero bai estresatu nautela pila bat, batean input hori eukitzak eta esatet, nola bizi geha hola, eta bi egunetara ja normalizatzen dut. Listo, gurpilan sartuta. Hori da. Bueno, esango dugu ingurua ondo zaintzeko, norbera zaintzeko beharrezkoa dela, psikologoan ajun, alba da, eta edo bestela beste herramienta batzuk topau, zuen osasun mentala bentsat zaintzeko. Esango dut, eski bestela zuengo zait. Duela bolaratxo bat idatzi zidaten bada bide bat izeneko elkarteko lagunek, komentatuz baliabide hau eskintzen dutela batez ere gazteentzako, osasun mentala zaintzeko badauzkatela terapeutak, badauzkatela beraiek entzungo dituen jendea, eta edozeinek behar balu badabide bat.eus da webgunea,
Eta hortxe... Hemen jarriko dugu. Esteka jarriko dugu. Hori da, Badabide bat? aztu baino lehen, .eus. .eus, bale. Hori hor gera dadila. Bai, dozein laguntza ondo etorriko jaku beraz. Jarraitzuko dugu gure osasun mentala zaintzen, eta tarteka jun zaitxez ez, sare sozialetatik eta lan, oso ondo torten data. Jarraitu joko nahi ikusten eta entzuten, Hori da, hortarako bakarri zatu. Hau terapeutikoa bada, pixkat, Mila esker neskak. Agur, zui bai, eskerrik asko. Gaztea.